español, ezaguna, orientatzaile ontzako oso pertsona ezaguna, Alba Español eta Mariano Román. Alba da ikaslan Bizkaiako koordinatzailea, eta Mariano ikaslan Bizkaia kidea, eta baita ere Mundiako behatzeiko zuzendaria. Zaitz dela gato, lanbide segeta, eta zer garen, zer egiten dugu, eta nol, gura gabea. Eta, horretarako, ingo dugu, ba, du, guztiak, izan du gara, pixka bat, gara. Zertotzeko, ba, nire nago dut. Eta, bueno, ezkerrek asko, bertatzeko nire, eta, bueno, Mariano, zinak izan dut. Zerduen bezala, Mariano da Elkarra Bizkaiko juntakidea eta gainera zuzendaria hori ba, pentsatu. Ni Bizkaiko kuteatzen denaz, eta egingo dugu... Orgon. Enkulazmoa da, zuek izan da Bizka. Osea, ez dakit lortu modugun. Aldaketa handirik ez gaude, osea, pasan... Zorte honetan, zarek azkenean izan da, baina hau zen, beste olako jatunak ibatein genuen beke, aldaketari handikona ez dira egon. Ba, pasatuko gara gainetik, eta gero tarte bat dugu galderak eta egiteko. Bai. Bueno, ba, gaur egun, uste duzunez, 28 ikastetxe gara, Bizkaian, eta hau da, 1921 titulazio. Osa, gure ezkaitzak nahiko potentza dira. Bizkaia osoan, bale? Bai, eta mugian, bai Gernikan, edo bai Bermeon, bale? Edo bai, aldo. Eta datu batzuk dekogu, ba, erkidegoko datuak edo bizkaikoa, edo bizkaikoa, bale? Gero eta ikasle gehiago ditzen dugu, baina dekogu lekua, dekogu nasa egun, bale? Bueno, gure eskuntza publikoa da. Orduan, hau esan da, doakoa. Bale, gure bakarrik ordaindu behar dute ikasleak ze euro eta 20 euro. Euro bat eta 20 zentimo, ze da segurua. Ba, segurua bakarrik ordaindu behar da. Beres, doainik izik da ikasleak. Kirolene izan ezin. Bale, kirolenen regimen berezi bat dela, eta horretarako beste matrikulo epea dauka, beste eskuntza diru bat dagoela, eta horregatik, ba, diru, no ez dut esango mordua, baina dirua kostatzen da. Eta horretarako, eta hemendik gero, bueno, ja zileak egitzen dutxa badata gure bortzak. Baina ez teka dau, kirolenaren bideoa non ezaten duen nola egin matrikula, zenbat kostatu eta informazio osoa, bale? Osa, lotura deko zuen. Eta, bueno, ja zuek ezagutzen duzuen, da, gure sistema, gure eskuntza sistema. Eta zileak esan duen bezala, ba, azten gara, oinatzko lanbide ziketatik, erdi mailaka, eta erdi mailatik goi mailara. Eta noski bereatzetik erdi mailara, eta batxilogotik goi mailara. Badakik, badako zuela, ba, daukagun aniztasuna itxela da, gero eta audia badena. Aniztasun, hori erantzuna emateko, sistema hau eskintzen du. Ez dago bezkerik. Osea, oso kognitiboa dena, da bide arruta, EBH, batxierako, eta gero, ez hain kognitiboa, baina mani beste kompetentzia lantzen dira, ba, da bide ziketan. Da bide ziketan, ba, erdi maila eta goi maila. Bezkerik ez dago. Nik uste dut, gauza gehiago gombeako liratekela, aniztat, daukagun gizarte honetan, daukagun aniztasunari erantzuna bat. Bide, edo zein bide ona da, gero gizarteratzeko. Eta gure lana da, zenbat eta ikasi, edo zenbat eta biztarte, zenbat eta gehiago gizarteratu, orduan eko betu. Bueno,
Eta, bueno, eta gero ikusten duzuen bezala, gero bediko guk espezialista tituloa eta masterra, amidezketako masterra. Horiek, iazko, bueno, bai, iaz agertu ziren gure sisteman, Madriletik, etortzen delako, eta hau da, legea. Lehen dik ere baka neukan hemen. Baina program, espezializazio programa. Baina orain jarlo noearekin, ba, Espainia mailan ere zabaldu dira. Hau da. Orduan, gure zikloak bai, oinarrizkoa, erdi mailakoa, mailakoa, bigila ordukoak dira. Bueno, bat, hau da, enfermeria, edo, et mila eta laure ordukoak direlako. Lop, zertik erditzen direlako. Baina, bueno, oroa, ba, jak, bimila bat direla, eta gero, erdi maila, erdi maila amaituta eta gero, egin dezakete, bueno, batatu, bi ikasurte, oza, bi mila ordukoak, eta bi urte, eta bi urte eta bi urte, baina gero, behin amaituta, erdi maila egin dezakete espezializazioa, eta izango da, kurso bat, makarri, vale? Baina izango da, ofiziala, Espainiako tituloa, eta bat, bale? Orduan, eta hemendik, ateratzen, lortuko dituztela, espezializazio teknikoa, eta hemendik, masterra. Entzun da, dekozula, fijo, oza, orduan da, masterra, bale? Eta matrikula egiten du, ba, berbera, ba, oinarrizko erdi mailako edo mailako ziklo, ba, epe berbera, eta zera, ikasgunetik eta dana jarretzen dute, bale? Orduan zuen jakiteko. Bueno, ezagunak, oza, ezagutzen duzu sistema orduan. Etxarote, buelta manta, zera. Gau, hau da, bide normal, bai? DBH titula lortzen duzu, erri maila nasoaz, edo DBH bigarren maila, edo irugarren maila, namako zurtelekin, bide arrunta, deituko dugu DBH titula ikusten dugu ikasle batzu, ez dituzte laterako, orduan oinarrizko lanbide heziketara bidaltzen ditugu. Bai, bueno, oinarrizko lanbide heziketara bidaltzen ditugu, gero titula lortzen dute oinarrizko lanbide heziketan, eta gero jarraitu behar dute erdi maila egiten. Erdi maila eta gero goi maila, bai? Osea, helburua da, jendea zuzteak alea. Ikusten badugu, laugarren mailan heldu dela ikasle bat errepikatzen eta ez duela lortuko titulua, sarbide froga. Sarbide froga, egin da. Orain, gabonetan argitaratuko dute, aurtengo sarbide frogako datak eta prozedura. Bai erdi maila lortzeko, bai goi maila lortzeko. Bai, badaude hor, batxilator, hainbat ikasle, errepikatzen, titulua lortuko ez dutela, eta badaukakela maila edo kompetentzia gainditzeko sarbide froga. Bai, hori da beste bide bat. Beti, sistemak alegiak egiten ditu jendeak sistematik kanpo ez usteko. Bueno, ba, esan dugun bezala, 1970 titulua daukagu, eta, bueno, 23 arroko dugun, ba, denetarik egin. Handa dago gakoa. Bai industriala, bai zerbitzua, bai nekazaritzan, dun ba, hemen ezaguna, fijo, zirazki, ja ezagutzen duzuela, baina hemen, zera, Ibaken, dekozue informazio osoa. Zerik buruz, den, eza, sistema, familia bat, ze zikloak, ego, ze irtenbideak, non, bueno, informazio osoa gudun, ba, aprobetsatu. Lortuta dago, ez teka bat dago emendik, orduan, ba, dekozue informazio osoa. Eta, claro, orain arte hitz egiten dugu marionotario, zera prestakuntza presentziala, bale, diguruz. Baina, badeko gu egure elkidean, zentro bat, ikastetxe bat, non egiten duen online, bale? Eta da bakarra, kide bakarra, ikastetxe bakarra, egiten duen online, eta da bir, bale? Virtualizazio, tratatara, ez dakit. Orduan da, eta bidez egiten. Eta bakarrik, ikusten duzuen bezala, bakarrik dauka amairu zikloak. Dungu ere eskaintza, ez da nien handia. Baina da,
Egiten duen lana, edo... Ba, ez da, kulek izako bat ditu esala. Bai, online egiten dituzu, baina eskatu bat erako, fabrikazio mekanikoa, ezin duzu, zera, garajean ez daukazu entorno bat, edo presa bat. Ba, praktikak egin behar dituzue, tambide ziketako zentru batean. Zera, ikasketak egin ditzakezu etxea, online, baina gero, beko praktika, joan behar zarete, lanbide ziketako zentru batera. Horretarako akordio hartu behar. Bai, ez dakite, dike, hobeto esagutzen dudana, soldadura erantzate baterako, simulatu bat duzu. Baina gero, benetako praktika egin behar dituzu, lanbide ziketako zentru batera. Eta, bueno, ja, ezagutzen duzue, kupoak eta bueno, zuerazki, gutxieko nota. Bueno, momentuz ez dago, bueno, ebazpena ez dago argitaratuta. Orduan ez dakigu, baina suposatzen du jarraituko duen arte. Hau da, kupoa badagoela. Eta erdi mailatik, ba, DBH-etik esan dugun bezala, DBH-etik, ba, duneko 45 deukogu, eta montepatik edo atxarritik. Dana izango da, duneko 75. Orduan, amaierak, gauz, beti izaten dugu roleplay bat. Hau da, ikasgela batean dikogu 25 deukogu. Eta gero, bi ikasle errepikatzen badute, dekogu 23 libre. Handi, agian, dekogu kirolari bat, hau da, ministerioak esan duela. Ez da, emengo kirolari abeziketa datorren dineko. Orduan, eta hau zako da, ba, beste leku bat. Orduan, agian zako da, 21 leku. Orduan, kupoak, dira, ba, edo daude murriztuta. Baina, badekogu lekua. Zer gertatzen den? Ba, badekogu lekua, ba, arlo, ba, industrialetan, edo beste arlo, beste arlo batean. Baina, zerbitzuan, edo aurrezkuntzan, edo, ez da, edo kirola, edo kiro arloak, ba, behar dugu, edo behar dute, gutxieneko notak, bale? Hau, ikusten dugu danean, gertatzen zait, ezakit inoiz joan zareten udaletxera laguntza bat eskatzera. Ba, master bat izan behar duzu, jakiteko, zein den zure... Osea, eskatzeko zerbait, lege guztia jakin behar dituzu. Hemen gauz zarean eskatzen da. Osea, ezagutu behar duzu ikaslea. Nondi datorren, ze nota daukan, zer ikasi nahi duen. Esate baterako, ba, beteta daude, kirolariaren zera, bakarri dago bat uste dute erdi mailan, pribatua dena, eta goi maila dela hiru daude, eta betetzen dira. Betetzen dira, ba, zera, Davide bat gero universitatera joateko, universitatea nivel egiteko sartzen ez bazarete, ba, sartzen zara goi mailako ziklo batean, nota eskatzen dizute, 8-9 nota altua da, baina ez ara sartzen unibertsitatean, egiten duzu goi mailako ziklo bat, eta gero, edo lanera zoaz, edo jarraitzen duzu ikasten. Baina, karo, kupoa, hau ez dira. Bai? Eta ez dago besterik. Osea, kirolari de alto rendimiento, badukazu plaza bat edo bi. Murriztasun ba, baldin badaukazu, badaukazu beste plaza bat, edo bi. Gero, oinarrizko erdi mailatik ere eguneko betu guztu dela. Osea, dana kupo guzti hori kontotan izan behar dituzu. Matrikula egiterakoan. Bale? Batxuntan, pasan urtean hori gertatu zitzaigun, batxiloko tituluarekin esan sartzen, baina sarbide froga eginda sartu zen ikasle bat. Bai, gero joku horiek, osea, hori zera egiterakoan, kontuetan izan behar dituzu, ego labi, bide guzti horiek. Eta, bueno, gutxieneko nota, bai, dekogu gure biltegi digitala. Hau da, gure FTP edo biltegi digitala, oza, ez dira badago, eh? Hala zain. Eta, hemen dekogu gure gutxieneko nota eta informazio osoa, bale? Azuek egiteko. Ordua publikoa dena, eta? Bueno,
Hau da, bueno, bere informazio osoa noski gure webgunean duzue oso bai. Eta ja, hau da, ba, ez da indik importanteena, baina garrantzen dira eta hau da, ama de forma. Matrícula. Se beti azkeko, lehen ez dakit komentatzerakoan, hau, gure ikaslek ez dakit aukeratzen. Osea, gu, ez diogu eskatzen, gure zeniara behi ez diogu galdetxe dia jaio nahi dutena, da ez. Sartzen dugu eskola batean eta ez diogu galdetu, ja, urtsaindegian egon nahi duen, konzertatu batean edo pribatu batean. Osea, bide guztia egiten dute gu pentsatzen dugulako. Orain da, lonloarekin EBH erdingo mailan ja aukeratu behar dute. Eta badaude euskerazko hautagai. Lehenengo mailan, aurte lehenengo eta hirugarren mailan. Ja, datorren ikasturtean, loen indarrean egongo denean, ja, sistema osoan. Baina, pentsu arte, ikasleek ez zuten ez ere aukeratzen. Eta berez, lehen eskuntzatik, bigarren eskuntzara, esperientia pasatzen zen. Osea, orain, ja matrikula egin behar dute. Eta matrikula bere epeak dituzte. Betetzen ez badira, eta ba, haure matrikula egiten ez baduzu, ez dago gero matrikulatzerik. Eta matrikula egin behar duzu, bakantea bat ima daude, iraila. Osea, galtzen duzu zure aukera. Osea, hor eguneko guzti horiek, galtzen dituzu, eta gero aukeratzen duzu, da guena. Hau da, aurre matrikula egitea, osea, derrigorrezkoa dela. Horregatik, egin dezakete bai onlinean ikasgunen bidez, edo ikastetxean bizitzaki, eta noski behar dute, ba, lana, zerrendatuta zer ikastetak, eta, bueno, e-maila eta telefonoa. Kostu zibiliz, GME, Castellanias Grado Medio, eta da GME, Golmaia, batzun da, nazten dute, eta, bueno, behin baino gehiago gertatzen dena, ba, hori biltzen. Eta, bueno, hemen dekogu gure, bueno, gure zerrenda. Eta hemen ipiniko behartu edo dituzte, ba, infinitua, horretik ipini dut hemen infinitua. Ze guk ez dekogu mugatuta zenbat ziklo ikasi behar dute. Orduan, prestatu behar dute joan, baino lehen, edo egin baino lehen fanen. Eta nola, ba, kontu zibili, ze aukera, oza, gure hizkuntza eredua aukera bakarra dela eta. Hau da, imagina ez da zue, ikasiko dut, zera, integrazion sozial. Eta Saturnino de la Peña. Eta egingo dut, bere eskaintza, oza, bere eskaintza da ABD. ABD, orduan nik ipiniko duke. Saturnino de la Peña, adibidez, D. Saturnino de la Peña, D. Saturnino de la Peña, D. Osea, A, gero. Eloreta Recamari. Eloreta Recamari, D. Orduan, ja, izango dira, zei zazpi aukera. Hau da, eta zergatik, zergatik egin dana edo aukeratu dana, ze imagina ezazuen, ba, bakarrik irtengo dela D ereduan. Edo B, hau da, gu lanbide heziketan, gure B ereduan dekogu, bueno, elebiduna, eta gainera dekogu irakasle gehiago bai, egiteko, nola, edo apoio, edo. Ordu batzuk egiten dira euskeraz, eta beste ordu batzuk egiten dira gazteleraz. Bikoizten da asignatura. Hemen, zer esan nahi dut horrekin. Orain dela hamar urte, nik nire semea, instituto bateko zuzendaria izaten, entxufatuan zuen ziklo formatibo batean. Orain, ezinezkoa da. Makina batek, baratzen ditu. Baditza guzti horien sartuta, noten arabera, zure profilaren arabera, ematen dizute plaza bat, leku batean edo beste batean. Nik edo, osea, gaur egunean, inor ezin du eskua sartu prozesu honetan. Osea, zure profila daukazu eta profila horren arabera eta zure eskaintza edo zure aukerak
ikusi ondoren, makinak ematen dizu plaza leku batean edo beste batean. Bai publikoan, bai itunpekoan, eh? Osa, agian jendeak pentsatzen duen, ba, ahoi, ba, bituko bi otezapen zuzintari, eta, ba, da, gauza berberan ditzen zaio, eh? Hau da, sistema publikoa denez, dana, izango da, bueno, ba, lakuan, egin da. Eta, orduan, behin aurre matrikula egina, bai, dekogu, ba, bueno, bomboa edo denagailuak egiten duen ba, zerrenda, eta esaten du ordenagailua. Ba, dekozu, iru, dekozu, ba, iru aukera, no? Eta hemen dekozu, ba, lehena, hau da, notaren arabera, vale? Zuk, bueno, zuk, ahi daukaten notaren arabera. Eta, ba, esaten du, ba, onartuta basaus, esaten du, onartuta, eta, bueno, ba, egin dezaken, egin dezaketen matrikula. Edo ez, vale? Edo ez, bere kain aukera da, bere kain eskuan dagoen bako. Eta bestela, izango, joango direla, soiko epea, vale? Hau da, normalean, irailak, tip, aurria, no? Zue, momentuz ez daukago datak ipilita, baina gutxi gora bera jarraituko ditela, ba, uste dut, berbera, ez da? Orduan, izango da, lehen ez lehipena, bigarren ez lehipena kantatuko zaila bauza berbera, eta ja, irugarrenean, izango da, ba, guzti entza, vale? Izango da, bueno. Guzti, hau, zuk, aurre matrikula egiten duzu, normalean, pasarik asturtean da niñago egin zuten, maiatxaren amaiera, ekainaren hasiera, gero matrikula egiten da uztailaren amaiera, hiru momentu daude, edo bi momentu, lehenengo, osea, ematen dizute, aukeratzen bazaituzte, ba, nalburun egiteko soldadura, egun bi dituzu, matrikula egiten ez baduzu, txanda pasa. Txanda pasa horrein ondoren berriro gogoa, eta badago beste aukera uztailaren amaiera, matrikula egiten baduzu, aurrera. Ez baduzu egiten, galtzen dituzu aukera guztiak eta irailera joan behar duzu. Bai? Orduan, eta matrikula egitea, doakoa dela, eta ez zaila kostatuko, ze egite egin dute interneten bidez, orduan, ba, merezi du, ba, egitea, ze beste aukera delako, bale? Bestela, ezeko epeari, eta, bueno, orduan, argi eta garbi dago, da? Ja, zuen dakizue, nola, nola dugu. Orduan, gero, zer, non ikasi zer egin. Bueno, guk gure zare publiko bat egiten, bueno, zaiatzen gara egiten, urtero, ba, ze, laminezketako orientazioa astean, bale? Normalean, gauza esaten dugu. Etorri gure ikastetzera. Behar, zuetez, ikasmo. Zino, etorri, begiratu, ikusi, itzegin, edo begiratu zer den, zer egiten dugun, nola, eta horretarako, baleko gu, arte direkiak eta bizitak, bale? Bai deko programatuta, bai deko gu, onlinen bidez, bai deko gu, orduan, aukera asko, gau, orduan, ba, baina horretarako behar dugu ikaslea, bale? Zuen ikaslea. Gero, zare bezala egiten dugu, ba, zirak ez duen bezala, proiektu asko, ba, berdintasunaren lotuta, STEAM, noski, talentua, Julio Aldundikoak, gero egiten dugu lan Euskadiko partegaz, eta egiten dugu nazioarteko proiektu asko, orain izango, dizuegu zerratik. Eta migrazioan, dago zera, dago gorriz, ze datorren hilabetean egingo dugulako zera, jardunaldi bat gure ikastetxean, bueno, gure ikastetxean, ikastetxe batean, baina justu ni ikastetxean delako, San Jorge, bale, Santurtzi. Eta etorriko da biltzen, ezagutzen duzu, Eusko Jaurlaritzako zerbitzua, ba, azaltzeko, ba, lege berria, ebazpen berria, migrazioa eta ze arraigo konformazio ezagutzen duzu, ba, azaltzeko, loturak gure lanbidez eta
lotura, ¿vale? Estoy bien. Gertatzen dena, hainbat ikasle atxabutarrak dira, ikasketak egiten dituzte, titula lortzen dute, baina gero ez dituzte lanik egin. Eta enpresek langile behar dituzte, titulazioa daukate, eta sistemaren arazoen gati, ezin ditugu lan mundura bidan. Lehen ataketan dator, eta orduan ikasketen gati eman salortuan dituzte paper bat, dan egiteko ez dakitzen lan deitu. Nazionalitatea ez da, baina papera lortuko dituzte lan egiteko. Eta hori lege aldaketa berri baten ondoren izango da. Bai, eta horretarako dugu alunaldi bat. Josue Esteka gure web horrian, bale? Mariano, esan bezala, lantokiko prestakuntza eta duala. Gaur, iaz hasi zen piloto bat, non lehen mailakoak joan ziren lantokiko prestakuntzara. Eta aurten izango da, bigarren ikasurtea. Ja, baina, aportzen bogon dresa da. Horren ikasurtetik norrera, beharrezkoa da, bai? Lanbidezik eta negongo diren ikasen guztian lehenen, baina artik, enpresetako praktikak egin behar dituzte dago. Eta horretarako, mailan, eta gero bai dekogu gure sistema duala. Bale, badakizuen ez, gure sistema duala izan alda bai kontratua, bai praktika, bai kontratu konformazioan edo. Eta zehetzen gara egiten kontratua, baina. Jendeak aldetzen du, ea daukagu duala lanbidezik eta posiklo guztietan. Eskaintza dugu, baina ez da eskua baizik eta enpresen eskua. Eskuan, orduan, da gu behar duguna da enpresak. Kontratatzeko gure ikasleak. Orduan, gu enpresen mila gaude behin eta berriro. Eta Federiki esker eta Kofebaski esker egiten dugu lantzenen dugu, baina behar duguna da enpresak egiteko. Gero, lantokiko prestakuntza izaten dira laureun eta laurogeita hamar grupoak, eta egin dezakete, bai hemen edo bai atzerrian, bale? Osa, kota, egon duzen bidez. Eta gero garten da eskriden proiektua. Ze da, behin amaituta, errezadoz edo direlako, joan aldira, izango da, kurso osoa edo ikasurte osoa, bale? Eta munduan zean, ez bakarrik Europa batik, eta munduan zean. Baina nindak, jaten da txinagarra, txinagarra ez dugu bat duetara. Gero, ikasdan biztean, guk jarraitzen dugu arlo honekin nan egiten. Ikasbizi eta gure egin dagoeko ikaskuntza zerbitzua, ikasdina, Mariano eta Biokara elpunto hilari, eta ikusten zuen bezala, guk egiten dugun txarroak edo. Ikasen plegu, noski, guk daukagu gure lanbidezietako lanpontza, eta ikasla mobilitita Europako Erasmus edo Global Trekak egiteko lantzeko. Bueno, emakume eta lanbidezik eta. Zer esan dugu? Ez dakit. Zaiatzen gara emakume gehiago industriara bideratzen, baina... Itxerezko propaganda egiten dugu, aginak egiten ditugu, baina kultura, kasu honetan, agintzen du. Eta zerbitzuetako zikloetan, makumeak batzen dira, eta industriako zikloetan, bizonan. Nire zentuan esatu baterako, bos ziklo daukagu, lau dira industrialak eta bat administratibokoa, eureko laurogeita barra gizonan dira industrialetako zikloetan, eta administratiboan gero eta
gizon gehiago matrikulatu dira. Aurten administrazioan ezkote baterako, eureko berroi tamarra gizon dut dira. Osa, naiz eta propagandagin, txarlak, denetari egiten dugu, ba, porrota. Eta horren dela, lau pagoz urte egon ginen Holandan, eta hor ja, osea, erabaki dute ez egitea etxar. Osea, galduta daukatelako. Osea, horiek ere, joan ginen, hiru edo lau lapide etxiketako zentro esagurru genituen, eta hori ja ez duten egiten propagandari. Gizonak, gizonezko lapidetara, eta makur behar, lehapan gintza, edizantza, eta horako gauzetan. Hori dira, iazko data. Aurten dituneko amairuko... Eta esaten duguna, ba, emakumea, ba, zera, industria zirkuloetako, ba, deko gulana, guretziran, baina, ez dute nahi, edo ez dute buruari, erbiteru burua ikusi, edo ez dute musargatik, baina. Horretarako behar dugu, ba, bizitak, ba, eratutzi zer egiten dugu, nola, eta, bueno, eta informazio, emon, hau da, lanaren baldintzak, edo enpleua, edo... Hain bat, enpresatan, kupoa direla eta, goi mailako ziklo batekin, industrialarekin, lana bizitza osorako dobrat. Osea, hori, esto no es un brindis al sol, se ha leído que hori hori bat dena, so, gure zentro dara. Zer bate deska daukazu matrikulatu eta elektrizitatea? Ba, ba, etorra da dira, hori doanera eta metidu mola gure egin da egiten. Ara, eta guztiz ere, ez dira matrikulatzen. Eta, bueno, ya amaitzeko, bueno, gure eta bide ziketan sistema bai dugu ekintzailetza, hizkuntza ikartzea. Hau da, ekintzailetza, dakizuen zekogu modulo eta programa batzuk, hau da, ikas enpresa eta horratz barriena, lantzen duen teknikatik, zautzen duzuen, teknikako egarrikuntza ko zentroa, gaztetzea edo, eta hizkuntza ikartzea, doako klasea, baina, bueno, Bizkaian guztiak dira ingelesez, eta bai guztuan egiten dute ez lantzez ez dira, bai. Baina ez da oso hau dut egiteko, gure ikasleek ez dut egin da. Naiz eta doa, doako izan baina, ez da egu zerratik, baina ez dut egin, eta nabaritzen da, eh? Iroa den eskutza, zer esaten du Europa? Bueno, ba, gure ekideko sistema da Europako onena, edo eredua bai, baina onena ez interesatu. Baina, bueno, eta horretarako bai, posik, pasik hau dugu, baina behar dugu, oza, nati behar dugu, erre asko. Eta, badak izuenez, nire metodologia propia dugu ekazirena, eta horretarako, egoteko gure ikastetzea ikustera. Bale, zuete bai, eta zaudete bat, bale? Gero beste proiektu zartan gaude, esan duan bezala, lanbidezik eta parke, eta batxukia parte hartze zue, ana uste dut zuk bai, zubikazetzeak bai egiten zuen. Eta lantzen dugu, ba, erronka, eta gero, prese, oza, bizita, eta horretarako. Eta, da, eta nahiko ondo egiten da, eh? Ja, da, gure desafio bat egiten duzua. Eta, bueno, goi gugara, ikaslira, maion eta bio, elpuntu hilari, eta daukagu bideoak, elpunturreak, eta gero informazio osoa gure efektupean edo biterritara ba, libre. Ez duzu behar ez berez, eza da bakateik ezketa bat eta handiko zuen informazio osoa. Eta, bueno, esan dugun bezala, hogeita sortzi ikastetxe gara, eta, bueno, informazioa handiko zuen gure kontaktua edo gure emaila, edo bestela sare sozialen bidez, edo ekosu informazio osoa.